esatea 2006an aprobatu zela Bilbo Metropolitarreko lurralde plan partziala, azken hilabetetan berrikusten ari dena, baina oraindik indarrean dagoena 2006koa, eta bertan ja agertu zela Galdakaorako bosgarren linea berria, ezta? Garai hartan oraindik esen deitzen bosgarren linea, baino ja agertzen zen. Metroaren lehen linearen luzapen bezala planteatzen zen, eta planteatzen ziren baita ere bi geltoki izatea, bate Aperribain eta beste bate Galdakaoko erdigunean. Beraz, garai hartako proiektua etzen nahikoa eta gainera Galdakaorako trenbide berri hori planteatuta zegoen fondo desako edo kale itxu baten moduan. Alegia, etzen planteatzen gero amaieran Usansolo inguruan konektatzea berriz ere Euskotrenen linearekin. Horren ondoren, 2010an egin zen azterlan informatibo bat, ja bosgarren linearen izenarekin, eta bertan agertu zen ja Sarratuko geltokia Basaurin. Eta geltoki horretan planteatzen zen aldaketa bat edo intermodalidade bat, horrela deitu baldin badakioke, bosgarren linea berriaren eta Euskotrenen 3. linearen artean, ezta? Esaten dut horrela deitu baldin badakioke, zeren eta etzen intermodalidaderik, baizik eta andenen arteko aldaketa bat besterik gabe, ezta? Eta hain zuzen ere, intermodalidadea bilatzeko eta beste zenbait hobekuntza egiteko, EH Bildutik egin genuen proposamen bat integralagoa gure ustez 2018an, helburu zeukana Sarratuko geltokiari dagokionez eskualdeko garraio nodo garrantzitsu bihurtzea, bai? Beraz, proposatzen genuen Sarratuko geltokia benetan intermodal bat bihurtzea, eta horrekin batera Galdakaorako bosgarren linea ez zedila izan kale itxu batean etzedila bukatu. Eta beraz, Usansolon Euskotrenen linearekin lotura izan zezala. Uste dugu, 2018tik ona, Jaurlaritza hartzen ari den bidea Galdakaorako bosgarren linea berriarekin egokia dela oroar, baino baita ere uste dugu egokia da, eta zentzu batean gure ustez guk historikoki aldarrikatutako zenbait gai jasotzen ari direla, biltzen ari direla proiektuan, baina uste dugu oraindik ere proiektu hori gehiago hobetu daitekela, eta hain zuzen ere horretarako ekartzen dugu gaur legez besteko proposamen hau. Uste dugulako orain dela unea, bosgarren linea horren proiektua hobetzeko, eta batez ere Sarratuko geltokia hobetzeko. Zeren, esan zen duela urte bat gutxi gora bera, Rementeria aldun nagusiak esan zuen finantzazio arazoak zeudela, Arriolak ere konfirmatu zuen, eta gutxi gora bera esan zuten, ez baldin baziren etortzen Europar funtsak finantzatzeko proiektu hau, etzela aurrera eramango, ezta? Baina, aurten, otsailaren 21an, batean, prentsaurreko batean, Jaurlaritzak eta Bizkaiko Foru Aldundiak iragarri zuten, kapazak izango zirela, haien baliabide propioekin aurre egiteko proiektuari, eta beraz, erdibana ordaintzeko proiektuaren kostoa gutxi gora bera 360 milioi eurotan dagoena. Eta, uste dugu berri ona izan zela. Linea berri bat planteatzen da, bosgarren linea 6,3 kilometroko luzera izango duena, eta 5 geltoki izango dituena. Basauriko Sarratu, Aperribai, Bengoetxe, Galdakaoko zentroa, eta Usansoloko ospitalea. Baina, esan bezala, uste dugu Sarratuko geltokiak izan dezakeela, oraintxe bertan planteatuta dagoen intermodalidadea baino handiagoa. Eta, asmo horrekin ere, Basauriko udalean, martxoaren 31an, basartu genuen mozio bat, zeinetan, eskatzen genuen batetik Sarratuko geltokiaren kokapen zehatza, akaso mugitu zitekela zertxo bait, intermodalidade maksimoa bilatzeko asmoarekin. Zergatik, edo zertarako, Bilboaldeko metroaren 2. linearekin lotura zuzena izateko. Batez ere. Eta horren
ondorioz transbordo gutxiago egin behar izateko. Eta han ja aipatzen genuen, Basauriko udaleko mozio hartan, Arizko metroaren kotxeretatik gertu egon zitekeela geltoki berri hori. Mozio hartan ere eskatzen genuen intermodalidadea bilatze aldera autobusarekin ere, planteatu behar zela Bizkaibusen geltoki bat egotea bertan, geltokian bertan. Ez dakit arkitektonikoki gero nola izango den geltokia, akaso estalkian egon daiteke, edo alboan, baino bihurtzea, lehena izan dudan, garraio nodo horren gorpustean, baita ere autobus publikoarekin planteatzea intermodalidadea. Hori ere eskatzen genuen. Eta baita ere planteatzen genuen merkantzien arazoari irtenbide bat bilatzea, bai. Basauriko merkantzia trenen arazoa uste dugu berplanteatu egin behar dela, behin 5. linea martxan dagoenean, uste dugu bertatik eramaten baldin badira merkantziak, posible izango dela Basauriko zenbait puntu birplanteatzea, ezta? Adibidez, Arizko trenbide hondartza uste dugu desagerrarazi ahal izango litzatekela. Eta merkantzia hondartzaren bat beharrezkoa izan ez gero Basaurin, uste dugu ArcelorMittalek daukala lursail handi bate erabili gabe, uste dugu han planteatu zitekela. Azken egunetan berri gehiago egon dira. Eta bat oso garrantzitsua izan da tranbiarena, ezta? Jaurlaritzak iragarri du maiatzaren 17an Bolueta Atxuri tranbia luzatu egingo dela Etxebarriraino, Kukullaga geltokiraino. Eta beraz, uste dugu oso aukera polita litzatekela tranbia hori pixka bat gehiago luzatzeko Sarratura arte. Eta bertan, berriz ere, intermodalidade hori handitzeko. Eta horrela, eskualdeko herritar askori, uste dugu, eskainiko zitzaiola beste modu bat Bilboko zentroraino iristeko, ezta? Ze, hortxe bertan Sarratun hartuta tranbia, iritsiko lirateke Bilboko alde zarrera, ezta? Atxuriraino. Eta, hain zuzen ere, horregatik guztiagatik, 4 puntuko legezbesteko proposamen bat ekarri dugu gaur ona. Lehen puntuan, geltokiaren kokapenaz eta geltokiaren izaeraz hitz egiten dugu. Esaten dugu, berriz ere, kokapen zehatza izan dadila intermodalidade maksimoaren araberakoa. Alegia, lehentasuna eman diezaiogun geltokiak eskainiko duen intermodalidadeari, eta horren arabera, noski gero beste faktore batzuk ere egongo dira, urbanistikoak eta abar, baino hori egotea lehentasunen artean kokapen zehatza erabakitzeko orduan. Eta izaeraz, lehen esan dudana, Hego Uribe eskualdeko garraio nodo bat bihurtzeko helburua izan dezagun Sarratuko geltoki horrekiko. Bigarren puntuan tranbiaz hitz egiten dugu. Eta lehen esan bezala, orain Atxuri Boluetako tranbia luzatuko denez Etxebarriko Kukuyagaraino, eskatzen diogu Jaurlaritzari luzatu dezala tranbia hori Sarraturaino. Eta horrela, beste garraio modo bat gehitu diezaiola Sarratuko intermodalari. Benetan intermodala bihurtzeko, ezta? Hirugarren puntuan, zerrendatzen ditugu intermodalidade horretan zer nolako garraioak sartuko genituzke. Noski, 5. lineaz gain eta Euskotrenen 3. lineaz gain, horiek ja bazeudela 2010ko azterlan informatiboan, eskatzen deguna da intermodalidadea egon dadila Bilboaldeko metroaren lehen eta 2. lineekin, eskatzen dugu orain esan bezala tranbiarekin ere egon dadila intermodalidadea, eta lehen aipatu dudan bezala Bizkaibusekin planteatzea baita ere intermodalidadea, bertan egon dadila aparkaleku bat eta zerbitzu emateko gune bat, ez dakit estalkian edo alboan, edo hori teknikariek erabakiko dute, baino bertan eman dadila intermodalidade hori ere bai, ibilgailu pribatuekin ere bai noski, aparkaleku disuasorio baten bidez, eta azkenik bizikletarekin. Uste dugu
Sarratuko geltokian jaio eta hil egin behar direla zenbait bidegorri, eta bertan planteatu behar dela bizikletetarako aparkaleku bat. Eta azkenik, eskatzen dugu laugarren puntu batean, azaltzen dugu merkantzien inguruko kontua. Uste dugu, aprobetxatu behar dela abagunea, Basaurin gaur egun merkantzia trenek daukaten eragina birplanteatzeko, lehen esan duan bezala, 5. linea bat egingo denez, birplanteatu daiteke Basauriko barnealdean merkantzia trenek egiten dutena, eta beraz, saiatu egin barko ginateke kalteak ahalik eta txikienak izaten, batez ere esi efektuari dagokionez eta zaratei dagokienez, ezta? Beraz, kalte horiek ezabatzen direla bermatu beharko luke proiektu berriak, gure ustez. Hori da gure proposamena. EAJak eta PSek ez dute zuzenketarik sartu, eta espero du proposamen honen alde egitea. Elkarrekin Podemos iuren zuzenketaz, esatea uste dugula Basauriko udalean gure artean, EH Bildu eta Podemosen artean lortu genuen erdibidekoaren nahiko antzerakoa zela, eta zentzu horretan erraza izan da iristea beraiekin akordio batera, erdibideko batera, eta zentzu horretan ere eskerrak ematea Martínez jaunari, erraztasunak ere jartzeagatik. Uste dugu aberatsagoa dela lortu dugun erdibidekoa jatorrizko proposamena baino, zeren eta ñabardura batzuk egiteaz gain, nik uste egiten duela azpimarra merkantzien berrantolaketa horretan, eta gauza zehatzagoak esaten dira, ezta? Adibidez, Ariz inguruan dagoen edukiontzien terminala aipatzen da, horren aurrean alternatiba bat bilatu beharko litzatekela, eta berdina esaten da baitare ArcelorMittalera doan adar horren inguruan, ezta? Horren aurrean igual ere alternatiba bat bilatu beharko litzatekela. Beraz, uste dute azken proposamena aberatsagoa dela. Eta PPren zuzenketaz esatea ezin dugula babestu, zeren eta sartu dut artean 4. linearen eztabaida, eta gure ustez eztabaida horretan sartu baino lehen argitu beharko lirateke zenbait kontu, bai. Eta esate baterako iruditzen zaigu oso funtseskoa argitzea ea 4. linea horren eraikuntza bateratu ote daitekeen Bilboko abiadura handiko trenaren lurperatzea egiteko tunel berriekin. Uste dugu horretaz auzotarrak jakejatu dira, zaila ikusten dutela bi obra horien arteko bateratze posiblea, eta beraz uste dugu hori argitu egin beharko litzateke ezer esan baino lehen horren inguruan, eta gainera gure asmoa zen gaur Basaurin zentratzea. Eta hori da egiten duguna gure proposamena, eskatzea Jaurlaritzari Basauriko sarratu geltokia ahalik eta intermodalidade handienarekin planteatu dezala, eta esan bezala horrekin batera Basauriko merkantzia trenbideetarako soluziorik hoberena birplanteatu dezala.